Ba, gaur elkartu gara, hemen ezkabako gotorlekuan, sotoki simbolikoa dena. Iturrama tantxoengo libre kantolatuta, ba, mendirtera egin dugu, iturrama tantxoendik abiatua. Eta erabaki genuen hemen, azkeneko bi urtetan ere antolatu egin den bezala, toki simbolikoa delako, hemen duela 78 urte, gaur 8, 78 urte egingo du, ia 800 preso, disidente politiko, republikar, anarkista, komunistak, sozialistak, ezkerreko jendea zena, ies egin zuen, izan ere Europan egon den jesaldirik handiena bada, historian zehar. Eta hautatu dugu toki hau hain zuzen ere horregatik, ez? Gu ere disidente politiko bezala epaituko gaituztelako heldu den aste artean, Auzitegi Nazionalean. Eta ba nolabait haien omenez, haiek ere egindako, ez? Ba lana nolabait baloratuz eta txalotuz, ba guk ere aldarrikatu nahi dugu askatasuna, aldarrikatu nahi dugu 9 askatasuna. Beraz, epaiketan aldarrikatu nahi duguna da gure absoluzioa. Eta epaituak ez izatea gure lana politikoagatik, ez? Eskubide dugulako, dena dela ideologia lan politikoa egiteko, eskubide dugu eta dagozkigun eskubide zibil eta politikoak aldarrikatu nahi ditugu. Eta soilik gureak, baizik eta egon daitezken aurrea begira egon daitezken epaiketak, ze izan ere aurrikusten dugu motzean bat, jada prozesatuak izan diren 47 herritarrak euskal preso politikoen aldeko lanagatik prozesatu berri izan direnak, eta Antsoaingo hiru herritar baditugu, Imanol, Jaion eta Jon direnak, eta oro har Iruñerrian beste 10 militante eta herritar, ez, izango dira ziurrenik epaituak beste 47ekin batera. Eta beraz, aldarrikatzen duguna da gure absoluzioa, baina gondaitezken aurrera begira gondaitezken epaiketak ere bertan bera geratzea. Eta horretarako funtsezkoa dena da, ba, salbuespen legedia bertan bera geratzea, eta ez soilik legedia, baizik eta ba, tramankuloa mantentzen duen Auzitegi Nazionala bera ere, ba, bertan bera geratzea, ez? Eta beraz, ba, aurrera begira, edozein herritarra, libre izan dadila bere lan politikoa egiteko. 1, 2, 3!